Amaika urtez bide berri bat Donostian da landua Sare sendo bat auzolanean Elkarrekin eondua Zer egin franko daukadu baina Badazenek lagundua Ta aurten ere aukera latza Ez ote dugu ondua Segunetan sortu dezagun Amesten degun mundua Opa! Eskerrik asko dinat! Ez bota ureta, eh? Aldano! Eundako kolpe hartu mazueta! Eta hitzare bali, behar bali bada piratak ez tebora biltzen, baina debekatuta uretara salto egitea, favorez, kaso egin! Bueno, eta irrintzi bat, Napar Athletic! Gero ez da horra okunetxatele, nabateako!
ze ja egituko ditu preso hauek bezala, hori egituko dugu da. Baina horre egituko zate, ei! Ei! Grabatuta horre egituko zate, eh? Arratxalde hon pirata! Zeko dituzte hor kampa! Beno! Aurten, matxi! Kaleratzen aurkako kolektiboari egokitu zaio. Aurre egun, banketxeak dira korsario! Aieie, kaina! Izan pirata! Sekula ez korsario! Kaixo pirata! Thank you.
grabatzen du. Kontatu zerbait. Bai, ez da. Nesko ez dago ala. Yeah.
Gracias.